Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Mikel Zabaleta Leitzako alkatearekin hitz egingo dugu herrian bizi duten egoeraz. Eta ondoren, karrikiriko dinamizatzailea den Izaskun Barber izango dugu hemen gurekin platoan. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, Nafarroak COVID-aren aurrean isunak gogortuko dituela dio. Egun batean 16 ingreso erregistratu ondoren. Gainera, ostalariak kriminalizazioaren aurka mobilizatzen direla azpimarratzen du. Eta argazkian bestalde tximi berriz hautsi dela aipatzen du. Horretaz gain, UPNek ertzaintzak 1982 geroztik investiduretan erabiltzen duen jantzia manipulatzen duela nabarmentzen du gaurko Notiziasek. Eta gaztelaniazko irakasleentzat 108 lep izanen direla ere jakinarazten du. Euskarazko plazak ukitu gabe geratzen direlarik. Bestalde, 1971 etxebizitza huts deklaratzeko prozesua abian dela jasotzen du azalean. Eta azkenik, kiroletan, Helvetia Barsaren aurka duintasunez aritu zela nabarmentzen du, 600 zaleren babesarekin. Diario de Navarra ikus ezagun orain. Titularrak dioenez, Nafarroan 1971 etxebizitza daude hutsik, eta ez da haien jabeen kontrako neurririk aurre ikusten. Argazkian aldiz, tximi berriro hautsi dela jasotzen du. Horretaz gain, foru gobernuak Urkulluri simboloak errespetatzeko eskatu diola jasotzen du azalonek, eta 108 plazako lepa ere iragartzen du, Nafarroako gaztelaniazko irakasleentzat. Bestalde, Nafarroak kaleko botelloiagatik isunak gogortuko dituela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Oxforden txertoak bere probak geldiarazi dituela nabarmentzen du, boluntario bat gaixotu ondoren. Gara egunkariarekin goaz orain. Titularrak pasaden asteko 30 heriotzak nabarmentzen ditu, eta dagoeneko ziun 60 pertsona daudela jakinarazten du. Argazkiaren bidez, gasolinaz indartutako sute batek moria suntsitu duela azpimarratzen du. Bestalde, Oxforden txertoan geldialdi bat izan dela jasotzen du, eta honek itxaropenak zapaldu dituela. Gai aldatuz, EAJ-PSE itunak aurreko legegintzaldiari dagokionez ez duela lege berririk ekarri aipatzen du, eta labek, mendiari, sindikatuak zertarako nahi dituen esateko eskatu diola ere jasotzen du Garak azalean. Horretaz gain, Marlaskak euskal presoei ematen zaien tratu kolektiboa ukatu egin duela ere jakinarazten du egunkari honek. Gainera, Kitchen kasuari dagokionez, Peperen gobernuak Luis Bárcenas zelatatzeko 53.000 euro erabili zituela azpimarratzen du. Eta amaitzeko, kiroletan futbola hasi dela jasotzen du. Berriara pasa gaitezen. Azalonen protagonista EHUko errektore den Nekane Balluerka da. Hala ere, Moriako kanpalekuak kiskali duen suteari ere arreta eskaintzen dio gaurko berriak. Bestalde, COVID-agatik itxitako eskolak eta konfinatutako ikasle taldeak ugaritzen ari direla jakinarazten du. Baita bakegileek, bake egun antolatu dutela ere hilaren 19irako, presoen egoera salatzeko asmoz. Horretaz gain, labek Idoia Mendiari ea gehiengo sindikala aintzat hartuko duen galdetu diola nabarmentzen du azalonek. Eta azkenik, ahotsenea Durangoko azokatik udazkeneko 3 jaialditara ere zabalduko dutela jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroako gobernuak aztarnari lanak egiteko militarrak eskatu dituela da. Horretaz gain, Nafarroan 186 kasu berri atzeman dituztela azpimarratzen du komunikabide honek, eta 16 lagun ospitaleratu dituztela. Azkenik, Leitzan egindako 1882 PCR-etatik 35ek positibo eman dutela aipatzen du. Udalerrietako albisteak ikustera pasako gara. Oltzako Zendeako udalak jakinarazi duenez, Ororbiako osasun zentroa itxita egonen da irailaren 29an San Miguel jaiak direla eta. Egun horretan, gainera, Orkoiengo osasun zentroak jai egunetako baldintzekin funtzionatuko du. Bestalde, irailaren 20 arte, ikasturte honetarako eskola jantokiko bekak eskatzeko epea zabalik da, eta euskara zerbitzuak ere dirulaguntza desberdinetarako deialdiak zabaldu ditu.
Hala nola, euskarazko udalekuetakoak, euskara ikastekoak eta establezimenduetan, errotuluetan euskara erabiltzeko laguntzak. Beraz, diru laguntza hauei buruzko informazio eta baldintza guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Eta holtzako zendearekin bukatzeko, irailaren 16 eta 23an asteazkenak osasun sexualari buruzko tailerrak antolatu dira. Osasun sexualaren inguruan hausnartzeko 2 jarduera. Tailer hauek gure gorputzak, zikloak, desirak eta beharrak birpentsatzeko guneak izanen dira. Lehenengoa, hilerokaren inguruan izango da, autoezagutza eta zaintza bultzatzeko asmoz, eta arratsaldeko 6etan hasiko da Ororbiako kulturgunean. Bigarrena aldiz, 50 urtetik aurrerako sexualitateari egonen da zuzendua. Sexualitatea eta adina ez baitira batera ezinak. Tailer hau arratsaldeko 7etan izango da Ororbiako kulturgunean baita ere. Uhartera pasako gara. Uharten, elkarrekin dantza egiten duten emakumeak ahalduntze tailerra antolatu dute 16 urtetik gorako emakumeentzat. Tailer honek, emakumeen arteko topaketarako, sormenerako, konplizitaterako, ikaskuntzarako eta hazkunderako gune bat eskaintzen du. Helburu orokorra norbere burua zaintzea eta ezagutzea da, plazerretik, gozamenetik eta norbera eta taldea errespetuz zainduz, gorputzaren eta haren mugimenduaren bidez. Urria eta azaroko ostegunetan izanen da, 5etatik 7etara, eta erroldatuentzat 20 eurokoa prezioa izanen du, eta 30 eurokoa gainerakoentzat. Horretaz gain, ipuinen bidez berdintasuna sustatuz tailerra ere antolatu dute. Haurtzaroan, genero berdintasuna lantzeko baliabideak, trebetasunak eta estrategiak eskaintzeko. 3 eta 9 urte bitarteko seme-alabak dituzten familiei zuzendua dago, eta euskarazko saioa irailaren 29an izango da 5etatik 7etara plazaldean. Izen emateak irailaren 21 arte egin daitezke eta gainera haurtzaindegi zerbitzua eskainiko da. Bestalde, iraileko agendaren barne beste hainbat jarduera jasotzen dira. Larunbat honetan, adibidez, Elferial plazan Afrikar perkusio tailerra eskainiko da 2 saiotan. 5etatik 6:30 8 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzendua eta 7etatik 8:30 herriko emakumei zuzendua. Jarduera doakoa da, baina lehenagotik izen eman beharko da berdintasun zerbitzuaren bidez. Gainera, egun berean, larunbatean, Korrontzi folk kontzertua egongo da arratsaldeko 8etan Andre Mari Zurie ikastetxeko patioan. Eta sarrerek 2 euroko prezioa izanen dute eta online eskuratu beharko dira. Eta bukatzeko, 12 eta 18 urte bitarteko gaztei zuzendutako antzerki tailerra ere antolatu dute Uharten. Urritik maiatzera bitarte iraungo du, eta euskarazko taldea ostiraletan elkartuko da 7etatik 9etara. Izen emateko epea bihar amaituko da, eta erroldatuentzat 50 euroko prezioa izango du eta 120koa besteentzat. Iruñarekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak 2020ko sormen artistikoko proiektuak sustatzeko 4. lehiaketarako deia egin du, eta horren bidez 3.000 euroko amarsari emanen ditu proiektu kulturalak egin aurreko ezinbesteko urrats gisa sormenaren aldeko apustua egiten duten proiektuentzat. Deialdiaren helburua da sormen jarduera sustatzea, eta hautagaitzak irailaren 28 bitarte aurkez daitezke. Deialdi honen baitan sartzen diren proiektuak 6 modalitatetan banatzen dira. Arte eszeniko eta performatiboak, arte plastikoak, musika arteak, literatur arteak, ikus-entzunezko arteak eta kulturaren bestelako adierazpen artistikoak. Parte hartzaile bakoitzak bere proposamenari hobekien lotzen zaion modalitatea aukeratu beharko du, ezin izanen baitu batean baino gehiagotan lehiatu. Ezin izanen dira aurkeztu udalaren beste deialdiren batean diruz lagundu diren proiektuak, originalak eta argitaratu gabeak izan behar baitute. Proiektuak hala gaztelaniaz nola euskaraz aurkez daitezke. Honako ikerlan proposamen hauek izan daitezke diru laguntzaren xedea. Hasierako ideia, hipotesi edo kontzeptutik abiatuta proiektu baten interesa, originaltasuna edo egokiera aztertzera bideraturik daudenak, edo gero produktu edo prozesu artistikoa bihurtzeko proiektuek duten bideragarritasuna neurtzera bideratutakoak. Epaimahaiak batetik aurkeztutako proposamenaren balio estetikoa baloratuko du, kontuan hartuta proiektuaren aurkezpenaren koherentzia eta argitasuna. Modu positiboan puntuatuko da halaber proiektuaren originaltasuna eta izaera berritzailea, hizkuntza artistikoen eta horiek edatzeko moduen garapenari eta berrikuntzari dagokienez. Azkenik kontuan hartuko da proiektuak lurraldean duen inpaktua, proposamenak Iruñean duen eragina baloratuz.
Horretaz gain, epaimahaiak sexu arrazoiak direla medio diskriminatzaileak ez diren proiektuak edo jarduerak baloratuko ditu, salbu eta sexuen arteko desberdinkeria zuzentzeko efektua bilatzen duten kasuetan. Eta bukatzeko, Iruñean ere, irailaren 18, 19 eta 20an, Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatuko da autobus geltoki zaharrean. 5. edizioa izango da urtengoa, eta sektoreko topaketarik handiena da. Hitzordu honek, elikagai ekologikoen eskaintza handia jartzen du publikoaren eskura. Eta horretaz gain, Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluak babesten dituen erkidego osoko publikoaren ekoizlen eta egileen arteko harremana ahalbidetzen du. Kontsumitzailearen eta operadore ekologikoen arteko topaketa hau aukera paregabea da gure inguruko elikagaien bizitza osasuntsu bat izateko beste modu batzuk ezagutu ahal izateko. Azokaz gain, gainera, bisitariek beste hainbat gauzaz gozatu ahal izango dute. Esaterako, produktu ekologikoen merkatuaz, lantegiez, hitzaldiez, dastatzeez, zaharberritze eremuaz eta baita haurren eremuaz ere. Ikus ditzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur egonkortasunarekin jarraituko dugu, baina behe-hodei batzuk ikusiko ditugu kostaldean, bereziki goizean goiz eta arratsalde amaiera edo gau partean. Barnealdean zerua hodei gutxirekin edo oskarbi egongo da. Iparraldeko haizea indartu egingo da arratsaldean, bolada gogorrekin, batez ere Ebro ibarrean. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik izango edo apur bat jaisteko joerarekin barnealdean. Bihar, ostiralean ere zaharrak berri. Giro eguzkitsua nagusituko da leku gehienetan, nahiz eta ipar isurialdean tarteka behe-hodei batzuk agertu goizeko lehen orduetan. Iparraldeko eta ipar ekialdeko haizea nagusituko dira eguerditik aurrera, eta temperaturak beste koska bat egingo du gora. Uda beteko giroa izanen dugu. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen gaurko efemeridekin. 1977ko irailaren 10ean Hamida Jandoubi hiltzailea gilotinatu zuten Frantzian. Horrela, exekutatutako azkena bihurtu zen, heriotza zigorra 1981ean ezeztu baitzen. Gainera, egun berean, baina 1981 urtean, Picassoren Guernica margolana New Yorkeko MoMAtik Madrilera eraman zuten, beste 23 irudirekin batera. Horretaz gain, 1983ko irailaren 10ean, TV3 Kataluniako telebista jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1986ean, etak Dolores González Catarain Joyes hil zuen Ordizian, etako buru izandakoa. Kaixo, Mikel, zer moduz? Ongi, oain ja piztoa lasaiago. Bai, ez, azken boladan lehitza oso mugitua ibili da. Bai, zurrunbilo handi samarra izan dugu, baina, bueno, espero dugu guain atera diren emaitzekin eta lortu dugun informazio guzti honekin, datozen egunak lasaiagoak izatea, hori da nahi genukena. Nola gertatu da guztia? Duela aste batzuk ez, batean hasi ziren kasu asko agertzen? Bai, herri koskor bagara eta horrek bere eragina dauka onerako eta txarrerako ere bai. Gertatu dena da 3 iturri piztu zirela aldi berean, 3 foko, eta azkenan hemen denak elkarrekin harremana dugunez gehienok, kutsatzea deixente datu zen. Gaina datu zen modu nahiko anitzan, ziolako eragin bakarrik, lantegi baten inguruan adibidez, edo adintarte baten bakarrik, beste toki batzuetan bezala,
baizik eta adin ezberdinetako jendea, familia ezberdinetako jendea, kuadrilla ezberdinetako jendea zehon kutsatuta, eta horrek eman ziren kopuru kezkagarriak eraman zuten neurri bereziak hartu behar izatera. Eta lehenengo momentu hori, nolakoa izan zen, suposatzen dut pixka bat ez, herritarren artean zabalduko zela kezka hori eta gian kaos, nolabaiteko kaosa? Bai, kontu da, komunikabideetan eta guzti hau atera baino lehen ere, datu nahiko kezkagarria ziela, eta ja, egun batzuk geneamazkin denak nahiko kezkatuta, eta, herrian asko hitz egiten gai horreri buruz. Nafarroako gobernuko osasun agintariekin ere hasieratik harremanetan egon ginen, egoeraren jarraipena eginez eta azterketa eginez, eta, ikusi ginen aurreko asteazken aldera, datuak nahiko kezkagarriak ziela, eta horregatik udalak berak eta Leizako osasunetxeak mahai gainean jarri ginen baetze orokorra hau egitaren aukera. Eta, ongi joan zen ez, deituta ziren pertsonen 80%ak ia parte hartu zuen? Bai, esan bezala, asteazkenean hori mahai gainean jarri ginen, ostegun goizean Nafarroako gobernuak esan zigun erabaki zuela justifikatuta zehola eta aurrera egingo ginula, dena oso azkar mugitu zen, ze ostegun goizean enteratu ginen gu eta larun baten ja jendea deituta zeon, beraz dena oso azkar eta nahiko lan izan dugu, gauzak dien bezala, baina parte hartze aldetik, esan duzun bezala, hori da ikusten nabarmendu behar den gozarik garrantzitsuena, ez? 2500 herritar inguru geunden deituta, 15 urtetik gorako herritar guztiak, eta 1882 persona pasatu ginen. Hori da, 175, hain zuzen ere, baina, kontutan hartu behar da, eta ongi zenion, azken egunetan osasunetxean ere proba asko indie, beraz, Leitzan azkeneko egun hauetan, 180 gora izan da PCR proba egin duten herritarren kopurua. Eta orain emaitzak jakin direla, ez? 35 atera dira positibo guzti horietatik. Orduan... Bai, orokor horretatik 35 atera dira, alde batetik, hori, datu kontrolable bat da, hau da, ez da ikaragarrizko kopurua atera, baina betutik ere esan behar da, diela 35 persona, etekitenik gaixo zeudenik, asintomatikoak die, beraz, haiek edapenarekin zeuketan arrisku hori ere gelditzen da kasu honetan, eta ez hori bakarrik, beraien inguruko ere, osasunetxean probak egiten ari zaizkie eta asintomatiko gehiago ateratzen ari die. Beraz, azkenen kopurua ez da ikaragarrizko kopurua handia, baina bai da kopuru garrantzitsua eta batez ere da informazio oso garrantzitsua edapen horri bukaera emateko. Eta guzti hori izan dugun parte harterik gabe ezinezkoa litzateke. Eta orain ikastaro berriarekin eta kurtso hasierarekin eta guzti hau nola ari da eramaten Leitzan? Esan bezala azken egunetan kezka deixente egon da, baina esan behar da, Leitzan dauden 3 ikastetxetan, 3 hezkuntza zentruetan, daukagu aurreskola, eskola eta institutua, 3etan badauketela kontingentzia plana, badauzkete protokolo zorrotzak, eta nik uste dut ziurtasun handia ematen dutela. Ziurtasun erabatekorik ez dago inon, gaur egun, baina nik uste dut hezkuntza zentruetan badakitela nola jokatu, badakitela nola egin, eta alde hortatik, beste tokietan egon daiteken kezka berdinarekin edo antzekoarekin bizitzen ari gara, bai. Eta duzuen egoera kontutan hartuta, hartu duzuen neurri bereziren bat agian beste udalerrietan hartu ez dutena? Momentu honetan ez hartu genitun neurri batzuk aurreko astean, irailaren 3an, Nafarroako gobernuak ere bai foro egindu bat atera zuen Leitzarrako bakarrik, baina ikusita parte hartza horren handia izan dela eta baitza horren orokorra izan dela, hori baino neurri zehatzagorik ezin da hartu. Beraz, momentu honetan ez dugu horrek usten beste neurririk. Nahi ginuna gaina hori zen, ginozken baliabide eta neurri guztiak lehenbailen hartu, egoerari lehenbailen aurre egiteko, eta egoera luzatzeko gehiegi, martxoan eta apirilean ibili ginen bezala ez ibiltzeko, ezta? Gauzak istea hasiera baten lehenengo impulso izan daiteke, baina gero hori buelta eman behar zaio guzti horreri ere bai.
Horregatik hartu ditugu neurri guzti hauek, eta Nafarroko gobernuarekin kontrastatuta, osasun agintariek ere hala esan da, ez die neurri berezirik hartu behar momentu honetan Leitzan, eta, bueno, nik uste dut, emaitza hauen ondorioak laizter sumatuko ditugula. Eta kutsatuta dauden pertsonen egoera nolakoa da, edo zein da, badago horrela perfil konkreturen bat, eta ezakit, nola daude pertsona hauek? Emaitzak erakusten dutena da, ginoken susmoa. Ez dela adintarte baten bakarrik eman, ez dela zonalde baten bakarrik eman, oso orokortua zeon, adin ezberdinetako jendea da positibo atera dena, gehienak asintomatikoak die, alde hortatik pozten noski ez daudelako bere osasun egoera ez delako kezkatzeko, baina aldi beren esaten ginuna, asintomatiko batek ez baldin badaki gaixotuta daola eta kutsatu dezakela, behar bada arazoak izan ditzaken beste bat kutsatu dezake, eta hori da gelditu nahi izan duguna guzti honek. Orduan orain ari zarete pixka batez saiatzen kontrolatzen kontaktuen kontu hori? Bai, oain osasun etxetik eta osasun gintzako profesionalek aidie beren lanen. Beraz, gu transmititzen egan mezue da, konfidantza, profesional horien konfidantza eta lasaitasuna. Beldurra ere izan da, momentu batzutan hemen, baina nik uste dut beldurra baino ardura eduki behar dela. Arduraz jokatu behar dugu, konfidantza eduki behar dugu osasun etxeko profesionalengan eta osasun bideako beste profesionalengan, eta, nik uste dut ondorioak esan beste batuko diela horrengo egunetan. Eta nola baloratzen duzu herritarrek izan duten jokaera? Zoragarria izan da. Nik askotan esaten dut eta ez naiz nekatuko errepikatzeaz, Leitza herri solidario bat dela, oso parte hartzailea, eta momentu honetan arazo kolektibo honi, modu kolektiboan eman diogu erantzuna, eta horri esker daukagun informazioa, eta informazio horrek lagunduko digu lehenbailen egoerari aurre egiten. Eta bestalde batetik ere bai, Leitza askotan atera da, modu esan dezagun negatiboan edo kezkagarrian komunikabideetan, azken egunetan, eta mezu horri ere nik uste dut buelta edo beste irakurketa bat eman altzaiola. Eta da, oraintxe esaten hain izena ez, Leitzan jendeak arduraz eta elkartasunaz jokatzen dula, eta gaina horren besteko parte hartzea izan da, hurrengo asteetan, hurrengo egunetan, Leitzan ziurtasunez jokatu daitekela eta lasaitasunez egon gaitezkela hemen, izan ere, ez da beste herririk horren beste PCR proba egin dienik herritar guztien artean. Beraz, lasaitasun hori ere zabaldu nahi ginuke Leitzatik. Egoera laizter hobetzen den eta egonkortzen den, eta eskerrik asko, Mikel, gurekin hitz egiteagatik beste behin. Mi esker zuei eta nahi duzuen arte. Animo asko, orain, datuzen egunetarako. Mi esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Karrikiriko dinamizatzaile den Izaskun Barber dugu orain hemen gurekin platoan, merkataritzan euskaraz ekimenari buruz hitz egitera etorri da. Kaixo Izaskun. Kaixo Maite. Zer moduz? Ongi, hementxe etorri naiz, aurkezpentxo bat egitera. Eta zertan datza ekimen honek? Bai, ekimen honek, honen helburua da euskaldunak topatzea leku konkretu bat edo zerbitzu konkretu bat, nun euskaraz harremanetan jar daitezkeen. Horretarako liburuska bat egiten da urtero, eta bertan kokatzen ditugu bai zerbitzuak eta bai enpresa txikiak ere. Eta aurten liburuska jadanik kaleratu duzu, ala orain hartzabiltzate prestatzen? Orain gabiltza prestatzen. Horretarako baditugu Karrikiriko bazkideak,
bertan lanean daude, auzoka banatzen dira, eta dendaz denda joaten dira euskal zerbitzu hau eskaintzen, doakoa dena. Baita ere, Mario Zapatarekin egiten dugu lan, bera euskara teknikari bezala Iruñerrian kokatzen du bere lana, eta horrela biltzen dugu Iruña eta Iruñerriko denda eta zerbitzuak liburuxka honetan. Orduan, zuek pixka bat ibiltzen zarete dendetan zehar, ez? Azaltzen zertan datzan ekimen honek eta ea parte hartu nahi duten. Hori da, gu joaten gara, bazkideak izan da, gehienetan ez gara llegatzen nahi dugun leku guztietara, eta horregatik animatzen dugu jendea gurekin harremanetan jartzera, eta ezagutzen ez badugu konkretuki edo ez badugu topatu olako denda txiki bat eta euskaraz ibiltzen dena, gurekin jar daitezke kontaktuan eta guk liburuxkan aipatuko dugu. Berez, doako zerbitzu bat da, baina bai egia da arau batzuk daudela, ez? Zeintzuk dira arau hauek. Jendea bertara joaten denean, euskaraz bakarrik eskaini dezake zerbitzu hori. Euskaraz bakarrik ez barkatu. Gazteleraz izan daiteke, baino euskaraz eman behar du zerbitzua osotasunean. Hor bertan lan egiten duen langilea, kapaza izan behar du euskaraz emateko ematen duten zerbitzu hori. Eta noiztik zabiltzate liburuxka hauek egiten? Liburuxka hau, hasi zen folletotxo bezala 1987an okerrez banago, hasi ziren horrekin lanean, Karrikiri elkarteak, auzo batean hasi ziren, baina ikusita zenolako funtzionamendua eta zorionez geoz eta euskaldun gehiago garenez Iruñan eta Iruñerrian, auzoetara zabaldu egin da. Orduan geoz eta... Urte pila bat, daramatza, ez? Bai. Geoz eta komertzio gehiago bildu dira, orain gutxi gora bera 269 komertzio ditugu liburuxka honetan, eta horixe. Gero 15.000 ale baino gehiago inprimatzen ditugu, udaletxeek erosten dizkigute, eta gero baita ere komertzioetan banatzen ditugu, alik eta jende gehiago enteratzeko zerbitzu hau eskaintzen dugula eta existitzen dela. Zuk euskaraz bizi nahi baduzu, aukera hori errazten dizugu. Eta adibidez, online nolabait kontsultatu daiteke? Bai, gure webgunean karrikiri.eusen, bertan badago informazioa merkataritzan euskarazen inguruan, bertan mapa dago ere, dena online. Bertan ere topatuko duzue gure telefonoa eta helbide elektronikoa gurekin harremanetan jartzeko, eta aipatu dudan bezala, animatzen bada norbait edo norbaitek ezagutzen badu dendaren bat edo eskertuko genuke haien laguntza, esan dudan bezala ere lehen aipatu dut ez garelako ailegatzen, ez? Nahiko genukeen guztietara doako zerbitzua da, bazkideak dira gehien bat honetan lanean jarduten direnak eta azkenean zaila egiten zaigu, ez? Leku guztietara ailegatzea, orduan eskertuko genuke... Haiek, zuzenean zuen gana jotzen. Hori da. Eta aurtengo liburuxkan noiz kaleratuko duzu? Badago dataren bat finkatuta? Bai, azaroan hasten da. Hasiko gara zabalpenarekin azaroaren erdialdean edo, prentsa aurreko bat egingo dugu ere, bertan jendea entera dadin gehiago, edo zabalkuntza handiagoa eukitzeko, eta bi epetan zabaltzen dugu azaroan lehenengoa, esan dudan bezala, eta gero ekainean ere. Beste berriz ere zabaltzen hasiko gara, bai. Orduan orain nolabait denbora dago ez, azarora arte izen emateko ekimen honetan? Bai, urrira arte esango nuke, ze, klaro, gero diseinu egin behar da, imprentara eraman, eta, daude hor lantxo batzuk, denbora behar dutenak, ez, bai. Eta orduan hori urrirako, urrira arte epea dugu, eta norbait animatzen bada, nahiz eta agian denboraz kanpo baldin badago ere hartuko dugu. Gutxi badira, ez? Bai, noski. Batean azken momentuan. Bai, izan zitezkela, milaka, baino... Eta baduzue helbururen bat, ez dakit kopururen bat gustatuko litzaizuek? Alik eta jende gehiago edo, zerbitzu gehiago ukitzea, ez? Euskara zabaltzeko zenbat eta jende gehiago animatzen bada, guretzat, ez? Euskara zabaltzeko hori, askoz ere hobeago.
ez dugu limiterik, osea, gustatuko litzaidake liburuxka olakoa izatea baino. Bueno, poliki-poliki bagoaz, aurrera pausu handiak egin dira, Iruñean eta Iruñerrian euskararen alde, orduan poliki-poliki. Eta gero, herritarrek erabiltzen dituzte liburuxka hauek? Esango nuke baietz, egia da, nik lehen erabiltzen nuela, ikusi nuenean komertzio, hau karrikirin enengoela, ikusi nuen liburuxka, eta egia da, nik erabili nuela, nire auzoan ikusteko, zeinek egiten du euskara, eta oraindik naiz enteratu ez, jotzen dut liburuxka honetara, eta ikusten nuen, eta egia da, Agian ez zenekiela. hori da, nire harridurarako, beti erderaz jotzen duzula zerbitzu bat zuen kontura, harritu ninduen, eta euskaraz egiteko ikusi nituen aukera gehiago zeudela. Bai, abokatuak topatzerako momentuan edo zein arraindegira joate, bai hori da. Eta dago, moduren bat, bai barkatu, identifikatzeko zeintzuk diren lokal ala zerbitzu hauek? Bai, aurten logoa aldatu dugu, baina normalean ikusiko den logoa izango da hau. Normalean ateetan edo ateko atarietan eukitzen dituzte, eta bai, leloa da euskaraz non nahi, hemen ere bai. Eta topatzen dituzunean nolako pegatina, zerbitzua euskaraz eskaintzen dutela. Beti berdin da, ez? Hori da. Zelangile dagoen, ala momentu horretan. Hori da, beti egongo da aukera euskaraz hitz egiteko edo bai. Eta iruditzen zaizu geroz eta euskaldun gehiago daudela hemen Iruñerrian eta Iruñan? Bai, esango nuke baietz. Nik gehien bat somatzen dugulako komertzioetan. Geroz eta komertzio gehiago hasi dira guregana etortzen, komentatzen, nahi dutela parte hartu ekimen honetan. Eta bai, zorionez bai, esango nuke baietz. Orduan, momentuz, gehitu zaizkizue komertzio gehiago, pasaren urteko... Bai. Oraindik ari gara horrekin lanean, baina ezakit zenbateko kopurua izan den, baina baietz. Bai. Oraindik, zean norbaitek hau ikusten duen, eta... Eta animatzen den, guri hori da, datuak ematera, ezagutzen badu bere auzoan norbait euskalduna dela eta eskaini nahi duela zerbitzu euskaraz, bai denda, bai aholkularitza, abokatuak, edozein zerbitzu dela, euskaraz baldin bada, gurekin harremanetan jartzea, bai e-mail bidez edo telefono bidez, eta azalduko diegu doaneko. Aipatu duzu, hori da, doakoa dela, eta haiek ziurtatu behar dutela ez, beti egongo dela, euskaraz atendituko zaituen norbait. Badago beste baldintzaren bat, ala horiek dira? Horiek dira gehien bat guretzat importanteenak. Hori, eta gero baita ere guk eskaintzen diegu ere aukera haiek dituzten kartelak, inprimakiak edo, gure itzulpen zerbitzua erabiltzeko aukera eta dena euskaratzeko. Orduan, gehien bat hori da, gogoak eukitzea eta euskarari erabilera harik eta zabalkuntza handiagoa. Norabait guztia abantaiak izango lirateke? Bai, doan da, beraz, aprobetxatu beharko genukeen zerbait dela uste dut, bai. Eta gero, ekimen honetaz gain, bazabiltzate beste proiekturen batean lanean karrikiritik momentu honetan? Bai, beti bezala, gabiltza lan poltsa zerbitzuarekin eta pisukide zerbitzuekin, horiekin beti gaude. Gero horretaz aparte, guretzat diru iturri bezala erabiltzen ditugun beste bilarlo dira denda, bertan arropa edo liburuak topatu ditzazkezuela. Gainera orain demoraldi berria hasi dela, arropan negurako arropa topatuko duzue, nire oso polita. Eta gero itzulpen gintzarekin ere ibiltzen gara, desente, edo zein itzulpen mota egiten ditugu. Eta horiek dira, oraintxe bertan nagusiki beratzen dituguna. Baita ere, online dendarekin lanean gaude, oso pozik gaude ematen dugun zerbitzuarekin. Gehoz eta gehiago saltzen da gainera, Euskal Herrian. Hemendik kanpo nahi duzu. Bai, Euskal Herrian. Eta horiekin jarraituko dugu. Orduan, nahiko urte baditu karrikirik eta badirudi oraindik gehiago... Bai, eta oraingoz ez gara hasiko aurkezpenekin, liburu eta kontzertuekin. Egoera dela eta suposatzen. Hori da, karrikiri txikitxoa da eta uste dugu oraingoz
ez dela momentua, horretan hasteko berriz, txingo dugu pixka bat, baina jarraitzeko gogoekin gaude, eta beste baliabide batzuk ere bilatzen gabiltza. Eta bitartean baduzuen nahikoa lan ekimen honekin eta Hori da, bai. Ez dakit zerbait gelditu izan zaigun, aipatu gabe? Horixe esango nuke, honekin eta euskaraldiarekin batera, zabaldu dezagun euskara. Mila esker, zuei. Etortzagatik, eta norbaitek ezagutzen badu konbertzioren bat, ala zerbitzuren bat euskara zaten ditzen zaituena, dadila harremanetan zuekin. Hori da. Eskerrik asko, eta hurrengora arte. Zuei, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, Kaktus taldearen egia ito kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker horregoteagatik eta bihar arte. Sosla idotu, normaltasun